Arratsaldeon ikusle zer modu ongi etorri bertan berri albistegi da. Maiatzak 26 ditu gaur, hortzirala da, honako albiste hauek utzi dizkigu egunak. Espainiako sustapen ministroak esan du abiadura handiko trena 2023an iritsiko dela Iruñara. Joseba Sironek esan du alderdien arteko konfiantza krisi bat dela eta honek ez diola aldaketari eragingo. Industriak bultzatuta 3,1% hazi da Nafarroa. Labek sindikalismo berriaren aroari ekin dio eta horretarako barne antolaketan ere aldaketak iritsi dira. Osasun departamentuak 440.000 euro inbertituko ditu 26 ekografo erosteko. Auzitegi Gorenak baieztatu egin du urtebeteko kartzela zigorra 2014ko San Ferminetan emakume bati sexu erasua egin zion gizonezkoari eta 9 hilabetetik 6 murriztu dio biktimaren mutilari erasotzailea jotzeagatik jarri ziona. Gizon bat atxilotu dute Iruñan exhibizionismo delitua egotzita, antza denez kalean adingabeak ikusten zituenean biluztu egiten zen. Gaur zabaldu dute Iruñeko liburu azoka. Bihar bertan irekiko dute Sarasate pasealekuko tombola. Albisteekin hasteko Espainiako sustapen ministroak esan du abiadura handiko trena 2023an iritsiko dela Nafarroara. Halaxe adierazi dio Iñigo de la Serna ministroak Manu Ayerdi garapen ekonomikorako lehendakariordeari. Sustapen ministerioaren arabera abiadura handiko trena 2023an iritsiko da Nafarroara. Hala adierazi dio Iñigo de la Serna ministroak Manu Ayerdi Nafarroako gobernuko ekonomia garapenerako presidenteordeari. Espainiako gobernuak eta foru gobernuak Iruña trenbidea ardatz guztiekin lotuta egotea eta Nafarroako korridorea mistoa izatea nahi dute bidaiariak naiz merkantzia garraiatu ahal izateko. Hortaz, Nafarroako korridorea Zaragozarekin eta Euskal Herrikoarekin lotuta egongo da. Nafarroan abiadura handiko trena eraikitzeko itun berria helarazi dio de la Sernak Ayerdiri, izan ere aurrekoa 2010koa zen eta aurrekontuak naiz epeak zaharkituta geratu dira. Hitzarmen berriaren aurrekontua 800 milioi eurokoa da, alabaina de la Sernak erantsi du oso litekena dela behin betiko aurrekontua 1 milioi bat eurokoa izatea azkenean. Abiadura handiko trena Iruñan 2023an sartuko dela iragarri du. Bestalde bi gobernuan arteko akordiorako proposamenak hainbat klausula biltzen ditu, proiektuak aurkezteko, esleitzeko eta lanak amaitzeko epeak errespetatuko direla bermatzeko. Finantziaziorako mekanismoak ere zehazten ditu. Iruñeko udal gobernuan sortu diren desadostasunen harira Joseba Siron alkateak agerraldia egin du. Alkateak esan du alderdien arteko konfiantza krisi bat dela eta honek ez diola aldaketari eragingo. Joseba Siron Iruñeko alkateak egoera bideratu nahi du, duela 2 aste Arantzadik eta Ezkerrak hor dagoa bota eta ohartarazi zuten Iruñeko udal gobernuaren funtzionamenduan arazoak zeudela. Arazoak ez dira bat-batean konpondu, baina Sironek proposatu du alderdien arteko joko arauak ongi zehaztu behar direla. Erantzunkizuna hartzea nahi du. Onartu du mesfidantza egon daitekela alderdien artean, baina epe motzeko ikuspegien gainetik legealdi osoari begiratzeko eskatu du. Lasaitasuna eta denbora irabazi nahi izan ditu. Eren egun, udal gobernua sostengatzen duten 4 alderdiek barne tentsio horiek aztertzeko bilera egin zuten. Han, konfiantza berreskuratzeko proposamena egin zien Sironek batez ere, euren arteko erlazioaren printzipioak argi uzteko asmoz. Alkatearen ustez, oinarrizkoak dira eta edozein talde lan egiteko baliagarriak izan daitezke. Sironen arabera talde guztiek ontzat jo dute eta euren eskakizunak egingo dituzte. Sironek 10 eguneko epea eman die gogo eta egiteko. Behin joko arauak zehaztuta ez da baztertzen udal gobernuan aldaketak egitea. Legealdi hasieran udal gobernuan egoteari uko egin ostean geroa bai prest dago orain sartzeko. Sironek begi onez ikusi du eskaintza, ez du aurreratu nahi izan jarrera aldaketak nola eragingo dion gobernuaren osaerari. Mugikortasuna izan da polemikaren sua piztu duen txinparta, baina Arantzadik eta Ezkerrak lauko gobernuaren funtzionamenduan ikusten dute arazoa. Haien ustez, EH Bildu eta geroa bai euren gehiengoaz baliatzen ari dira. Horiek horrela, Sironek gogorarazi du kontsentsua ezinbestean bilatu behar dutela alderdi guztiek betori jarri gabe. Gogorarazi du herritarrek erabaki zutela EH Bilduk 5 zinegotzi izatea, geroa baik beste 5, Arantzadik 3 eta
eskerrak bat. Era berean leialtasuna eskatu du. Alkatearen esanetan ezin da gobernu barrutiko posizioekin gainera seriotasuna ere eskatu du eta oroitarazi du proiektuak aurrera ateratzeko babes politikoa eta berme teknikoa behar dutela. Azkenik, akordio programatikoarekiko errespetua eta erantzunkizuna eskatu ditu. Dena den, Asironek nabarmendu du krisia kudeaketan ez duela eragin. Adierazi du, azken urtean 25 egitasmo atera direla aurrera. Bueno, a ber, nik nire bizitzan eta nire lan bizitzan arau horiek beti izan dira funtsezkoak, oinarrizkoak. Badakizue profesionalki nondik natorren eta niri hori hasieratik erakutsi zidaten. Hemen diskutitu egiten da, eztabaidatu eta haserretu behar bada, baina erabaki bat hartzen dugun momentutik erabaki hori denena da. Eta beti egongo da ados ez egoteko eskubidea, baina beti egon behar da leialtasunarekin eta seriotasunarekin eta erantzukizunarekin baita ere, edozein kasutan ere. Beraz, nik uste dut arau horiek beti daudela mahai gainean, baina orain ikusi duguna da arau horiek esplizitatu, adierazi egin behar ditugula. Hori da behar bada diferentzia. Ekonomia kontuak ditugu izpide orain, industriak bultzatuta 3,1 hazi da Nafarroa aurreikusi, baino gehiago sektore guztiek egin dute gora eta horren ondorioz enplegua 2% hobetu da. Gobernuaren zein finantza erakundeen aurreikuspenen arabera azken 6 hilabeteetan ekonomia apur bat moteldu behar zen eta aurtengo hazkundea 2,3 eta 2,6 artean mugituko da. Ahatik errealitateak iragarpen horiek gainditu ditu zentzu bikoitzean. Adierazitako joeraren alderantziz, azken hiruhilekoan 0,9 handitu da barne produktu gordina eta azken 12 hilabeteak aintzat hartuz gero 3,1 erritmoan hazten ari da. Oraingoz, nazioarteko faktorek joera hori alda badezakete ere, industriak, zerbitzuek, esportazioak eta barne kontsumoak egiten du tira ekonomiatik. Batik bat, industriak sakatu du azeleragailua. 2,7 handitu da urtebetean eta abendutik 6% hobetu da hazkundearen erritmoa. Bizkorren hazten ari den Euskal Lurraldea dugu Nafarroa. Eustatek eren egun zabaldu zuenez, 2,9 ari da hazten Araba eta Bizkaia eta 2,5 berriz Gipuzkoa. Nafarroako estatistika erakundea kaleratuta informazioaren arabera industriako azpisektore guztiek egin dute hobera eta horren ondorioz industria produkzioaren adierazlek 12,6 egin du gora urtarriletik matxora bitartean iazko datuetkin alderatuta. Gainera 3,1 hazkundea aintzat hartuta industriaren ekarpena 8,10 izan da. Dena den, Volkswagenek duen pisua aintzat hartuta, abendura begira sektoreak zail izango du erritmo horri eustea, eta litekena da aurreikuspenek hori aintzat hartu izan ere, Landabengo fabrikan aldaketa handiak datoz, uztailean A07 polo eredu berria ekoizten hasiko dira eta ekain amaieran zein uztail hasieran nabarmen egingo du bera fabrikaren jarduera. Gainera, Landabengo lantegian 2018ko udaberrian noranahiko txiki bat ere ekoizten hasiko dira eta aldaketa guztiotara egokitzeko aurten 52.000 auto inguru gutxi ekoitziko ditu. Datu horrek bere isla izango du ezinbestean Nafarroako ekonomian batik bat kanpo merkataritzan esportazioek 2% egin dute gora urtebetean eta ia urte osoan baino hazkunde erritmo handiagoa izan du urtarriletik martxora bitarte. Dena den, aurrera begira esportazioetan ere nabarituko da Volkswagenen moldaketa Nafarroa osoko esportazioen erena baitira. Industriaz gain zerbitzuek egiten dute tira ekonomiatik urtebetean 3,7 handitu dira eta hazkundeari ekarpen handia egiten diote. Abenduko datuarekin alderatuta 3% hobetu du bere ekarpena. Faktore ugari daude atzean batetik, sendien kontsumo egondenez merkataritzak gora egin du. Gainera industriaren gorakadak administrazio jardueretan zein sektore osagarrietan eragin du. Azkenik jarduera profesionalek ere gorantz egin dute, naiz eta sektore goraberatsua izan. Eraikuntza berriz 0,6 handitu da urtebetean eta aurreko hiruhilekoko datuak hobetu ditu. Krisialdi sakona izan ostean suspertzen moduko bat nabari da, naiz eta hazkundeari egindako ekarpena oso txiki izan. Urte hasieratik 1382 etxebizitza salerosi ziren Nafarroan, gehienak bigarren eskukoak. Uneotan 878 etxebizitza ari dira eraikitzen, ia epe berean bainon 160 gehiago. Nekazaritzak berriz 2,4 hazkunde izan du elikagai industriak eta esportazioek bulkatuta.
Portaera on horrek lanpostuei ere eragin die, enpleguek 2% egin dute gora urtebetean. Martxoko datuen arabera 264.000 langile inguruk zuten izen emanak gizarte segurantzan. Nafar Lansareren arabera berriz, 38.675 lagun zeuden apirilean enplegaturik gabe, ia zepe berean baino 10,5% gutxiago. LAB sindikatua bere 9. kongresuan murgilduta dago Gasteizen gaur bukatuko dute. LABek sindikalismo berriaren aroari ekin edio eta horretarako barne antolaketan aldaketak iritsiko dira. LAB sindikatua bere 9. kongresua murgilduta dago. Sindikalismo berriaren aroari ekin dio eta horretarako barne antolaketan eraldaketak iritsi dira. Guztira 14 kargu izanen ditu batzordeak, erdiak emakumeak eta beste erdiak gizonak, eta 39 ordezkari egongo dira nazio komite berrian. Jakina denez, Garbina Aranburuk hartuko du sindikatuko idazkaritza nagusia eta Ainoa Etxaide ordezkatu. Haren alboa ere berria izanen da. Igor Arroiok orain arte Nafarroako sindikatuko koordinatzaile izan denak hartuko du Javi Garnikaren lekukoa. Sindikatuko 800 militante bildu dira Gasteizen. Batzarrean, zuzendaritzak prestatu dituen bi txostenak aztertu eta onartu dira. Igor Arroioren lekua 2 pertsonen artean banatuko dute orain. Rosa Iriarte izanen da Iruñerriko eta Pirineotako arduraduna, Imanol Karrera izanen da bozeramale nagusia. Osasun departamentuak bertzalde 440.000 euro bideratuko ditu 26 ekografo erosteko. Diotenaren arabera 2019an lehen mailako arreta sare guztiak ekipamendu horiek izango ditu. Osasun departamentuak 440.000 euro bideratu ditu 26 ekografo erosteko. Ekografo horiek hurrengo hiletan jarriko dituzte Nafarroako geografia osoan banatutako 26 osasun zentrotan, ekipamentuak esleitzeko prozesua amaitutakoan. Hurrengo asteetan izate aurreikusita dago. Ekipamentu berriak sartzeaz gain, prestakuntza programa bat ere prestatuko da ekografiak egingo dituzten langileentzat 14 ordukoa. Zehazki 2016an oinarrizko tailer bat eman zen, urte horretan ekografoak sartu zituzten 10 zentroetako langileentzat eta aurten ere antzeko diren 2 tailer egingo dira. Bestalde ekografia abdomino pelbiko eta tiroideak hobetzeko tailer bat emango da 9 ordukoa eta ekografia abdomino pelbikoa, tiroidea eta baskularra sakontzeko 8 tailer. Helburua da barneko egiturak ikusteko, neurtzeko eta ebaluatzeko aukera ematen duen tresna bat ematea profesionalei, segurtasuna handitzeko eta ebazteko gaitasuna hobetzeko. Horrela, pazienteek lehen mailako arretan egiten diren aurkikuntza ekografikoez baliatu ahalko dira, hala behar duten pazienteen kasuan prozesu diagnostiko eta terapeutikoa azkartzeko. Bertze kontu batekin jarraituko dugu aurrera. Auzitegi Gorenak baieztatu egin du urtebeteko kartzela zigorra 2014ko Sanferminetan emakume bati sexu erasoa egin zion gizonezkoari eta 9 hilabetetik 6 hilabetera murriztu dio biktimaren mutilari erasotzailea jotzeagatik jarri ziona. Auzitegi Gorenak baieztatu egin du urtebeteko kartzela zigorra 2014ko Sanferminetan emakume bati sexu erasoa egin zion gizonezkoari eta 9 hilabetetik 6ra murriztu dio biktimaren mutilari erasotzailea jotzeagatik jarri ziona. Gazte estatu batuarrak gizonezko irundarra jo zuen eta horrek kolpe handia jaso zuen buruan lurrera erori zenean. Ondorioz, larrialdizko ebakuntza egin zioten eta 28 egunez egon zen ospitalean. Erdi mailako kalte estetikoa eragin zion kolpeak. Auzitegi Gorenak onartu egin du sexu erasoaren biktimaren bikotekideari zigorra murriztea, karateko gerriko beltza duen eta borroka greziar erromatarrean txapelduna den gizonak arduragabekeria larriagatik lesioak egitea egotzita. Hala, lesio delitua leporatu beharrean, lesio falta eta arduragabekeri larriaren delitu egotzi dio. Gainera, faltagatik ez dute zigortuko, emakumea defendatzeko egin zuelako eta 6 hileko zigorra arduragabekeriagatik ezarri diote. Gainera, 125 murriztu dituzte lesiongatik eta ondoriongatik ordaindu beharreko 16.500 eta 75.000 euroko kalte ordainak. Hala ere, 60.450 euro ordaindu beharko dizkio Nafarroako osasun zerbitzuari egindako kalteagatik. Erasotzailearen kasuan berriz, atzera bota du akusatuaren helegitea eta urtebeteko kartzela zigorra berretsi du mozkortuta egotearen aringarriarekin eta 3.000 euroko kalte ordainan biktimarentzat kalte moralagatik.
Eta Iruñean gizon bat atxilotu dute exhibizionismo delitua egotzita antza denez, kalean adingabeak ikusten zituenean biluztu egiten zen. Iruñeko udaltzaingoak gizonezko bat atxilotu du Iruñan exhibizionismoa delitua leporatuta. Udaltzainek ostegun honetan jakitera eman dutenez, atxilotu eta ordu batzuk geroago aske utzi zuten. Antza denez, kalean adingabeak ikusten zituenean biluztu egiten zen bere etxeko balkoian, Arrotxape auzoan. Eta gaur zabaldu dute Iruñeko liburu azoka. 10 liburu dendek jarriko dituzte Salmaia Gaztelu plazan gaurtik ekainaren 4 arte. Azken eskaintza eta liburu berezienekin osatuko dituzte beren postuak. Liburuak saltzeaz gain egitarau oparoa aurkeztu dute. Gaur bertan goizoko 10:00 irakurtzeko txokoa zabaldu dute. 12:00 inaugurazioa izanen da. 12:30 Ana eta Rosa Izizek Historia de las Mujeresen Euskal Herria aurkeztuko dute. Arratsaldeko 5:00 Susana Rodríguezek Deudas del Frío liburua aurkeztuko du. Arratsaldeko 6 eta 4 Recorrer y contemplar los paisajes de Navarra aurkeztuko da eta arratsaldeko 7 animazio musikala izanen da. Eta bihar bertan zabalduko dute Sarasate pasealekuko tombola. Bihar zabalduko du Caritasek Sarasate pasealekuko tombola, lan sozialaren parte dena. 72. aldia izanen du aurtengoa eta 75. urte mugari begira oroitzapenak biltzen dira. Kanpaina abiatu dute, herritarrei eskatu diete esperientziak, oroitzapenak edo argazkiak bidaltzeko. Bazterketa eta txirotasunaren kontra lan egiteko errekurtsoak biltzea da tombolaren xedea. Horregatik, tombolaren atzean urte osoan Caritaseko lantalde bat dago. Uztailaren 18 arte egonen da zabalik, goizeko 10:00 arratsaldeko 2 eta arratsaldeko 5:00 gaueko 9:00 Sanferminetan izan ezik, orduan ordutegi zabalagoa izanen baitu. 355.000 zuzeneko sari banatuko dituzte, horien artean 5 auto, 100.000 euro saritan, zozketa bidezko 23 sari, alde zarreko denetan erosteko 2.800 euroko balioko txartelak. Maiatzak 26 gaur, goazen egunak utzizkigun albisten errapasoa egitera. Espainiako sustapen ministroak esan du abiadura handiko trena 2023an iritsiko dela Iruñara. Joseba Sironek esan du alderdien arteko konfiantza krisi bat dela eta honek ez diola aldaketari eragingo. Industriak bultzatuta 3,1% hazi da Nafarroa. Labek sindikalismo berriaren aroari ekin dio eta horretarako barne antolaketan ere aldaketak iritsi dira. Osasun departamentuak 440.000 euro inbertituko ditu 26 ekografo erosteko. Auzitegi Gorenak baieztatu egin du urtebeteko kartzela zigorra 2014ko Sanferminetan emakume bati sexu erasua egin zion gizonezkoari eta 9 hilabetetik 6 murriztu dio biktimaren mutilari erasotzailea jotzeagatik jarri ziona. Gizon bat atxilotu dute Iruñan exhibizionismo delitua egotzita, antza denez kalean adingabeak ikusten zituenean biluztu egiten zen. Gaur zabaldu dute Iruñeko liburu azoka. Bihar bertan irekiko dute Sarasate pasealekuko tombola. Eta hau izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila eskertzen arratagatik eta asteburu ona izan. Astelehen arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.
Ez egin paso organikoaz. Bereizi eta birziklatu gai organikoen hondakinak. Hau ez da zaborra. Biziak baizik. Ongarria eta energia baizik. Gai organikoen hondakinak birziklatuz, energia aurrezten dugu eta ongarri kimikoen erabilera gutxitzen duzu. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki. Asigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.